Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kultur arloa. Eusko ikaskuntzarekin batera jakintza eta kultura. Jose Miel Bidador, gure arteko bat. Iruñeko euskalduna eta zehatzago nahiago baduzue, Iruñeko Aldezarreko Maino eta Karrikako euskalduna, Ollioibarretik etorriak bere aurrekoak. Jose Miel Bidador, 1970an sortua, 40 urte, intensidade handiz biziak, oparo, emankor, konprometitua. Jakintzaren arloan batipat. Geure tresnata, geure baliagaia, horixe baita nagusiki jakintza. Ezagutu, ikasi, ikertu, eta ezagutzera eman, jakin eta jakitera eman. Lan hori bere lan tresna, jakin eta jakitera ematea. Filologia ikasketa eginik, baina beti jakin minez, inork ezagutzen ez zituen euskal autoren berri eman digu. Nafarkaria, egunkariaren ostiraletako gehigarri ura, gogoangarri ura, han plazaratu zituen arrunt klasiko izeneko zutabe haiek, ezagutzen bat ere erreferentzirik ez genuen autore haien notizi emanez. Irrati honetan, Euskal Herria irratian horren berri eta horren beste kontuena maiz izan baitugu hemen. Gogoan dugu, esate baterako tuteran, han ari izan baita urtetan lanean, hango notiziak, mejanakoak eta herriberako beste albisteak eta igortzen baitzizkigun. Baina batipat, esanen genuke, Iruñeko hiri honetako euskal olerkariak, eta hoien artean bat azpimarratuko dugu, Tapia Perurena, Nabarriako olerkaria, bate ezagutzen ez genuen. Euskarazko lehendabiziko kazetariak larreko bera, horren notizi zehatza ere, edo euskal idazlen elkartean egindako lana, baina baita beste arlotan ere, Salorenzoko dantzari beteranoen taldean, Paternaingo herri txiki horretako alkate. Azken aldi honetan, Jose Miel Bidador horri bilida buru belarri, adibidez mikroipuinen lehiaketan epaimaiko, Patxi Zabaletaren bizi olerki liburuaren hitz aurrearen egile, edo Juan Zelaia sariketan horrere epaimaiko. Saria, gogoan izan, Kepa Altonagari eman diote, aurkiaterako da liburua gainera, Darwin gure artean. Jose Miel Bidador epaimaiko eta lan salitua zeintzen esaterakoan, Jose Miel Bidadorrek honako kontu hauek nabarmendu zizkigun. Sarituari, egile saiatuari, eta lehenengo goza esan behar dut, asko jostatu nuela irakurketarekin. Eta batzutan, iristen zaizkigun lanak oso burutsuak dira, baina baita ere irakurtzeko gogorrak, ez? Eta eskatzen dute halako lan, lan berezi bat, ez? Kasu hontan, asko jostatu nuen, eta asko ikasi ere bai, ez? Eta gainera, Kepak esan du, ez? Aste hontan bete dira 150 urte Darwinek bere liburu atera zuenetikan, eta badirudi nahita egin dugula, ez? Gaur saria ematearena, ez? Eta gainera, postun hau bereziki zen nolabait ere, honetan ere euskaldunok munduan jarri gaituelako, ez? Honetan ere bai, honetan ere hemen izan zen eztabaida, honetan ere izan ziren darwinistak eta darwinistak ez zirenak, ez? Azten da liburua xubirotar batekin, Barkoseko batekin, eta hori ez dakit oso darwinista izango zen, baino hor Ekuadorreko irla baten jabea, hor Galapagoetan zegoen irla baten jabea, horretan Darwin egon duzen, eta irla eman zion gero testamentuan Barkose herriari, ez? Hori baino gauza ez dakit bitxagorik, en fin. Gero, batze ditu 11 datu ikaragarria da, ez? Baina, niri oso, bihotza ukitzen dit nolabait ere, hor, Benson jauna, ez? Bibliografo handia, hor bere pusika aerostatikoan hor gazola zen jeitsi zenekoa, gu Paternainen bizi gara ondoan ia, ez? Eta
Binsonek ez zuen ezer utzi darwinismoaren inguruan egortzen dean, hori ziurtatzen dizuet. Baina gure artean ere egondu zen, eta hori ikasi dut behintzat Kepa Altonagaren liburuan, ez? Iparraldetik atera gabe, Etxepare medikuari aipatzen digu, segurazki oso idazle ja ukitua eta landua eta, baina hor bertan ematen ditu Etxeparen inguruko kontuak, Lafite katoliko amorratuaren eta Lafite amorratuaren arteko kontuak eta oso interesgarria, ez hor, beak aipatu den bi mundu horien artekoa. Baina beak esan du orain, batez ere Euskal Herri Euskaldunean, baina Euskal Herri Euskaldunean 19. mende bukaeran Ameriketaraino iristen zen, eta Uruguaien ere hor garatzen da eztabaida Euskaldunen artean, ez? Eta nolabait ere hori handitzen dizkigun mugak, ez? Eta hori, polita iruditu zait, ez? Eta, azken datu bat aipatzearren beak ekartzen digu bere liburuan, hor zera esango dut, Vicente Aizpuru, hor pertsonaje, determinista baten berri, bea etzen, ez dakit, darwinista bazen, bere liburua Gaztea garbik izan aipatzen zituen gauza hauek, baina liburua debekatu hor Mateo Mujika Gotzaia tartean egon duzen, Iruñan egon duzen geroxiago obispau, eta, gauzak ja ez dia inurruti geratzen, ez? Gero, Larreko bera aipatuko digu, eta hainbat egile horixe eta barrez, egiten digu, historia osoa, ez? Darwinek bere liburu atera zuenetik iaia, gaur egun arte iaia ez, baina hori, gerra hori da, ez? 20. mende erdialdera arte edo, ez? Orduan ez digu ezer kanpoan uzten, ez? Eta oso gozagarria da liburua irakurtzea. Azkenik, aipatuko berak behin edo behin erabiltzen duen esaldi bat liburuan, Lotilandia parke tematikoa askotan gureare izan da Lotilandia, eta oso hitz, niri pentsat oso farregarri ditu zitzaien, baina beste aldetik pentsarazteko moduko hitza, ez? Eta, pentsat badirudia atera garela gure Lotilandiatikan, eta, liburu honek segurazki lagunduko digu hobeto ateratzen hortik, ez? Jose Miguel Bidador gure arteko bat, bere lanaren balioa da indarra, nabarmendu nahi dugu eta aldarrikatu. Nafarroan Iruña Euskaldunon hiri buruzagia. Hiri honetan, hemen bertan sustraiturik euskaraz idatzi duen jende ere bai, sakon erroturik gainera, eta horren arrastoren bila, paper zarretan, aldizkarietan da hortxe aurkitu eta identifikatu eta ezagutzera eman. Patipat Alexander Tapia Perurenarena nabarmendu behar dugu, izan ere guztiz ez ezaguna izatetik, Nabarreriako olerkari hau lehendabizi notizi batzuk eman, gero modu sistematikoagoan ere, haien notiziak jaso eta zabaldu baititu Jose Miguel Bidadorrek. Tapia Perurenari buruzkoak beste honako hauek haren ahotan. Zeri buruz idazten du Tapia Perurenak, bere poesietan, bere olerkietan. Gai principalena, nagusiena, maitasuna. Eta maitasunezko poema zerrenda luzea da, oso. Oso txubakuna, emadan iria, itundasuna, agur, miren josune, lore añako zera, eta asko dira, asko. Baina ez da maitasun arrunta edo ez dakit, edozein motatako maitasuna. Bada maitasun tristea. Ikuspegi malenkoniatsua, maitasun bat osatu gabekoa, ezinezkoa modioa dena, elezinezkoa modioa. Ez dakit agian pose kontua da, askotan gertatzen da, poetak hartzen du alako jarrera bat, eta jarrera horrekin nolabait ere osatzen du bere lana. Baina agian ez, agian bada bere esperientzia pertsonaletik abiatuta, Alexanderrek idatzi zituela poema horiek nolabait ere bere sentimendua ustutzeko. Horrela idatzi zuen poetaren bat, esateraterako Jose Artetxek, olerki garaiko poema horiek komentatzeakoan askotan esaten zuen. Alexander Tapia Perurenaren baliorik handiena da bere barnearen ustuketa hori. Beste inork egiten ez duena, ez? Gero beste kritiko batzuek Jose Artetxeren kontra esaten zuten hori zelan nahiko ñoñoa eta nahiko, hori etzela ustuketa bat, baizik eta oso gauza, baina, hori diskutigarri izan daiteke ez dakit, baina hor dago kontua. Baldin bada, esperientzia pertsonaletik abiatuta, badago pistatiki bat, bat edo beste egon daiteke bere poemetan, baina nahiko, nire ustez, interesgarri izan daiteke, Baztango mendiak lehen aipatudan poemetan agertzen duena, ez? Berak esaten du, testuaren bukaera oso polita da, berak esaten du,
Baztango mendiak edo zuengan dirakurt nire bizitzaren puska bat, olako zerbait bukatzen da bere poema, ez? Baztanekiko, alako jarrera baikorra eta, maitasunez beteriko jarrera bazeukan, eta bertan gogoratzen du bere gaztaroan, alako denbora batean nola hor jeltzaletu zen, hor nola euskara ikasi zuen, aipatzen ditu Baztango mendiak, eta saioa, legate, eta hauza, eta oso sentitua poema, ez Baztanekiko. Baina alako batean esaten du, eta gogoratzen dut Mailanzko erreka, por cierto, nik ez naiz baztandarra, baina, Baztanen ibilinez pixka bat, eta toponimian begiratut Velascoren liburuetan eta Mailantz erreka ez da inon agertzen, ean horbaitek ezagutzen duen, ze benetan ez dut inon topatu Mailantz erreka, eta orduan ez dakit zerbait simbolikoa izen hori edo zer den, ez? Edozein burutan ere esaten du, Mailantzko erreka hor jasan nuena edo, ez du esaten zer, eta hor zerbait gertatu zitzaion, eta orduan hor sortu zitzaion alako tristezi bat, eta Baztandik joan behar izan zuen. Tokatu zitzaion joatea, baina edozein burutan ere hor gertatu zitzaion zer bat, hor pairatu zuen alako esperientzia gogor bat. Zer motatakoa? Hor irekita geratzen datea, ez? Edozein mutan ere, egin dezagun literatura, eta beraz, fikzioa egin dezagun, eta orduan esan dezagun esperientzia hori izan zela amodio esperientzia bat, ez? Poemaren puskatean esaten du, Baztango mendiak, nire gaztaroko poz eta txekaben, mintzoge lekuko, mintzatzen ez diren lekukoak, ez? Lekuko isilak, nire pozarena, baina baita ere nire atxekaberana. Beraz, hor, jasan zuen esperientzia polita eta mingarri alde berean, segurazki maitasuna bezalakoa, ez? Maitasunaren gaian sakonduz, batzutan elezinezko maitasuna da, beste batzutan esperientzia tristea, esperientzia triste horren lekukoa da Tapia, berak ez du pairatzen esate baterako poema batean usotsu bakuna poeman deskribatzen du nola badagoen neska bat sukaldean eta gogoratzen da bere mutila izan zenarekin, baina utzi zuen mutilak neska eta arduan bera gogoratzen du eta ze izango da hemendik aurrera nitaz eta bestez. Bera besterik gabe lekuko bat da, ez? Kanpotik. Beste batzutan poeta bera da sufritzen duena, ez? Neskaren ukoa, ez? Beste batzuetan badauka karga moral bat, badauka poema bat oso berezia, lore igarra, lore iartua edo, eta horretan kontatzen du nola neska polite galant bat hemengoa dena euskalduna eta oso polita eta oso ederralako batean Parisera joaten da. Eta Parisen alako batean poetak ikusten du gizon baten eskuetatik helduta eta Parisko urriñak esaten dio, ez dira egina euskal neskarentzako. Eta alako batean, poema bukaeran neska, gaixorik, bueltatzen da bere etxera, hiltzera, bere amaren besuetara, ez? Ez dakit Mirande den edo norden, ez, eta kontatzen du neska euskaldunaren ibilaldiak Parisen, ez, gabeko lana egiten eta barrez. Ez dakit, ez du garbi esaten, Tapia Peruenak, baina iradokipena oso ongi egina dagoto, ni ustez oso garbi ikusten da zer dagoen atzean, ez. Eta alde hortaikan pollita, baina aldi berean morala, ez. En fin, neska euskalduna ez da gorretarako egina, ez. Iria ez. Eta izan ere bere poema, maitasunezko poema guzti hauetan, erabiltzen den metafora behin eta berriro naturarena da. Neska da usoa, neska da txoria, maitasuna da mendia, basoa, maitasune, harremana kabian, kabiarekin ordezkatzen da, gu kabira joango gara, kabian egongo gara zorionik, eta gara. Tapia Perurena, Navarreriako euskal olerkaria, gerra denboretan hortxe, etena gelitu zen bere produzioa eta gerora aztua. Anztura horretatik errekuperazio lana, horixe bidadorrek egina. Autore gehiago, askoz gehiago ere baziren, eta hoien notiziez bakarrik euskal jendeari baita ere erdal jendeari emateko beharra ikusi zuen. Ukatzailei, negazionistei, alakoak ere babaitira. Gogoan izan, hemen Nafarroan, Historia de la Literatura de Navarra izeneko lan bat agertu zela, unibertsitate pribatuko zenbait irakaslek egina. Ta hor aipamenik bat ere
egin gabe euskarazko egilei, bat ere ez balego bezala. Bi erantzun genero izan zituen lan hark alde batetik halako manifestu bat, idazlek izenpeturik bagara, esanez, bestea Jose Miele personalki einiko lana, satorlana, eta erraldoia. Materiales para una historia de la literatura vasca en Navarra izenarekin eta gazteleraz atera baitzuen lana Pamielak editatua. Jose Miguel Bidadorri eta egin dituen lanengatik eskerrona adirazial izan diogu oren baino lehenago. Euskal Herri Irrati honek bere elkarteren bitartez larreko saria eman baitzion. Pamielarekin harremana kulturaren animatzaile eta difunditzaile moduan euskara hemen eta hemengo euskarazko tradizio dela eta izen ugari eta larreko sariarekin berarekin loturik euskarazko kazetaritzaren aintzindari nola izan zen Pablo Fermin Irigarai bera. Hori ere Bidadorren ahotsean adituko dugu. Larreko bere momentuan importante izan zen nolait ere euskarari alako prestigio bat eman ziolako. Ezin da ahaztu Larrekoren lehendabiziko euskal idazkiak agertu zirela tradizion nabarran 1912 urtea inguruan, ez? Orduan inork ez zuen euskaraz idazten. Eta bera izan zen euskal kazetaritza kazetaritzari, nolait ere esateko, Nafarroan hasiera eman ziona. Bera eta arburua, biak izan ziren. Kontu eda arburuak, naiz eta desente idatzi, ez zuen idatzi Larrekoren erdia ere. Larrekok asko idatzi zuen, asko. Baina asko esaten duenean da, asko, ez dakit. Eundaka artikulo dauzka euskaraz izkiraturik. Kazetari moduan, bai. Eta Larrekok bere lan horretan, agian esaten zuenaren gati baino gehiago hor sortu zelako euskararen inguruko eztabaida, eta euskara esaten dudanean esan nahi dut, estandarizazioaren ez dakit, afera sortu zen, ez? Nola idatzi euskara, ze euskara erabili behar zen. Kontuan izan behar dugu garai horretan, gerra hortiko garai horretan, hemen Nafarroan hasi zirela euskara klaseak ematen helduentzako, hor talde importante bat sortu zen Zentro Baskon, eta beste talde bat majua sortu zen institutoan, hor institutoan klaseak ematen zituen Jesus Arantzadi izenak, eta ja bigarren errepublikarako bazegoen Euskaldun Berri talde maju bat. Gainera Euskaldun Berriek ez ziren gaur egungoa bezalakoak, ez? Hor badago hizkuntza behar bat, ikasten duzu euskara komunikatzeko eta hor nolabait gera daiteke asuntoa, ez? Garai hortan gainera bazegoen beste perspektiba, ez dakite, nazionalista nolabait esateko, eta orduan euskara ikasteakin etzen nahikoa, gainera idatzi behartzen, eta nolabait ere haratago joan behartzen, ez? Eta orduan Euskaldun Berrien lehendabiziko labekada horiek, haiek bazuten gauzak irakurtzeko behar bat, eta gauzak idazteko beste behar bat, eta orduan behar zuten hizkuntza literario, estandar, edo nahi den bezala, ez? Eta eztabaida horietan Larreko sekulako garrantzia izan zuen, ez? Nolabait ere, berak aurretik ja sortua zeukalako alako korpus periodistiko bat. Eta nire ustez hori gauza nahiko importantea da, Ze Larrekoren lana ez egotekotan, segura aski, eztabaida hori etzen sortuko. Ze hasiera eman beharko zitzaion produkzio horri. Eta ja, behin produkzio bat hartuta edo egina izan da gero, orduan hasiko zen eztabaida modeloaren ereduaren inguruan, ez? Baina nolabait ere, Larreko ja eman zien aurretik produkzio hori. Karo, hori, Gipuzkoan eta Bizkaian neurri batean egina zuten, ez? Baina Bizkaian kirikino zen horre eredua. Eta hemen kirikinoen eredua etzen balio, noski. Hemen beharretzen eredua bazen, bertako eredua, ez? Eta hor sortu zen eztabaida. Esate baterako, hemen Euskaldun Berriek eskatzen zuten, nolabait ere, garbizaletasunaren iragazitikan pasatuta euskara bat, ez? Eta bestaldean jarri ziren batez ere manez handita Larreko, ez? Larreko askozaz ere, nolabait, erdiagoan kokatua, etzen manez handi bezain erradikala bere, tesietan, tesi herrikoietan nola esateko. Manez handik azken finean defendatzen zuen euskara bat zen bazen Nafarroko euskara. Esanez, Iruñeko aintzinak euskara zela, ez? Berraziak ematen zituen horretan. Eta Larreko pixka errealistagoa bazen, ez? Baina guztien artean kokatzen zen eta gainera respetatua zen, ez? Eta, alde hortarikan nik uste dut Larrekoren aitagoitasuna eta aitortu behar dela, ez? Eta gero Larreko bazeukan beste gauza interesgarri bat, eta bazen gaien tratamendua, ez? Azken finean, naiz eta askotan erlijioaren gaia ateratzen duen, eta egia da arburua batez ere kronika tikian geratzen zela,
astero ematen zituen etxalarko berriak eta esaten zuen norrez kondu zen jaunartzeak, hildakoak eta barrez, eta berriz larrekok sartzen zen bestelako gaietan. Egun batean komentatzen zuen 17. mendeko euskal liburu bat, hurrengo astean komentatzen zuen feminismoaren inguruko beriritziak, zergatik emakumeek ez zutela, zebera nahiko antifeminista zen alerta egan, baina bazen gai moderno bat, hurrengoan agian komentatzen zuen Osasunaren azkeneko partida, eta hurrengoan komentatzen zuen, igandeko evangelida, ez? Orduan, hartzen zuen pixkat denetarik, eta, behar guztietarako moldatzen zen, ez? Esate bateko udetan jaten zen beti Pantikosara, horre bainoetara, eta Pantikosatik kronikak igortzen zituen, ez? Eta, deskribatzen zuen hango bainuak, edo hango bisitariak, eta zer nolako jendeak zegoen, eta, ez dakit, askozaz ere modernoagoa, naiz eta agian ideologia aldetikan oso pertsona, atzerekoia izan, gaur egun ikuspuntutik, baina, klaro, eukitzea 150 artikulu edo 200 artikulu hor publikatuak, eta alako korpus maju bat osatuta gero, hitz egin daiteke, ez dakit, alako, periodismo ez dakit, saio serio batez, eta berriz bestea askozaz ere anekdotikoa geratzen zen, Jose Miel Bidador, bere lana, bere ekarpen aberatsaren zati bat baizik ez dugu ona ekarri. Eta ark erakutsitakoa zabaltzen eta ezagutzera ematen jarraitzeko konpromisoa da, hementxetik aireratzen duguna. Kultur arloan, Euskal Herria Irratian, eusko ikaskuntzarekin batera. Eusko ikaskuntza, jakitez.